kaixo bikote? Kaixo. Gaur bikografiak saio honetan hemen gaude beste bi gonbidaturekin eta hemen ditugu gurekin Iker Lauroba eta Ainara Azpiazu, Aspi. Bueno, lehendabizi, ezerrekin hasi aurretik hau Bagerak antolatzen duen ekimen bada, 11 telebistarekin elkarlanean, eta gustatuko litzaidake zuek pixkat zuen burua aurkeztia. Nik egin beharrean, zuei utziko dizuet. Vale, gure buru, laboral, bueno, bai, zer garen. Nahi duzun bezala, Iker. Eroso nintzen bezala. Berez, saltsa askotan ibiltzen naiz, baina nire pasioa eta nik uste benetazko nahiko nuke lanbidea naiz eta utopia bat da hortara bakarrik dedikatzean, musikari sentitzen naiz. Bai, pixkat hobi bezala hasi nuen ibilbide bat izan zen eta gero denborarekin konturatu naiz egin batean ogibidere bihurtu dela eta azkenean ordu asko inbertitzen ditut horretan eta nire pasio ia guztia hor sartzen. Gero aparte, txiste txar batzuk ere botatzen ditu nahi izan behin, baina nik uste hobeto ematen zitela. Musika hala ere batzutan gertatu izan zait kontzerturen batean, norbait etorri kontzertua ikustera eta esatea, kontzertua ondo, baina zure txistean. Asko zobeto. Ez dakit ondo gaizki hartu hori, baina ze txisteak bere alakoa dira eta momentuan botatzen diren txiste txarrak izaten dira. Musikak askoz ere denbora gehiago ematen du, baina bueno. Bueno, baten bat orduan eskatuko izugu txistere bat, ez? Gaur tarte honetan. Aterako baten bat. Bai, ezta? Eta zu Ainara? Ni, ilustratzailea naiz ogibidez badira 12 urte eta hori artea izugarri gustatzen zaidan persona bat eta horren bueltan aritzen dena. Hola, profesionalki esateko hori. Esan da. Badakizue pixka bat zuen biografia ezagutuko dugula, orduan zuen bizitzan pixka bat bidaiatuko dugula, eta hasiko gara haurtzaroarekin. Nola gogoratzen duzu zuen haurtzaroa, eta gustatuko litzaiake ere jakitea adibidez zuk Ainara marrazkiarekiko bazenuen zaletasunik, uste dut txikitan ere gustuko zenuela, zuk musikarekin ere ze harreman zenuen txikitan? Nik baneukan eta nik uste marraztea berez gustatzen zaidala, baina gure amazanak itezun lana nire kande itzezan den da batean abenirantzeon, eta, gu Hernanin bizi ginen, eta beti ekartzen zituen handikan oparik, eta orduan nik uste horrek asko piztu ziala, gero ere familien banitun artista batzuk eta, baina uste amak ekartzen zizkian margo hoiei esker ere, beti izatezan hori, oparitxoren bat eta margo kaja bat, gogoan dut akuarelable batzuk ekarri zizkian eunian, hola latazko kutxa bat eta kanpoan meninen bersio bat zeukan hola, eta nik uste horrek eragina handia intziala gero marrazteko eta bai txiki-txikitatik, beti eskolan batea edo juten nahi zenian eta galdetzei jatean, noiz ikasi zenu marrazten, ez nion sekula utzi, hasi nintzen egunetik, beti segireten persona bat naiz orduan. Askotan esaten, nik ez da marrazten, baina zuk matematikei eutxi izan bazenio marrazketari bezala, zuk utzi bazenu marrazten, normala ez jakita. Adibidez uste duzu hori badela zerbait gertatzen dena, agian txikitan marrazteko joera handiagoa dugu eta eskolan eta gero ez dugu lantzen hainbeste adibidez matematika esan duzu bezala, matematika bizitza osoan eskolan behintzat jarraitzen dugu. Nik uste dut hori, kurrikulumean ez dela kontemplatzen, ez zaiola garrantzirik ematen, gero hasten gara gainera espresio artistikoa, ez dut esango bakarri marrazketa, baina bai gauzak egiten ditu, marrazketak erekin ere, hasten gara hau ondo dago, hau gaizki dago, honek marrazten du oso ondo. Normalean realismotik gertu dauden irudikatzeko moduak edo gehiago txalotzen ditugu, eta bestia galditzeia pixkatatzeago, eta umiak nik klasiak eman ditut urte askoan, eta umiak ikuste dituzunean garbi dago denak diala artistak, eta bakoitza bere eran, eta uste dut batzutan, mugak dauzkagula ulertzeko, eta gero kurrikulumian ez zaiola garrantzirik ematen, eta orduan hortan helbarri gaude, baina hori matematikari ematen zaio, eta gauza batzuk bai, beste batzuk ez, eta hortan, iruditzen zait orokorrean arte guztietan, musikarekin ere bai, eta baina igual guk adibidez musika bai landu genuen eta musikaren nozio minimo batzuk
landu genituen gutxienez 8. mailara arte, denok instrumentutxo bat txirula baldin badare. Txirula. Eta gu txistuare bai, baina nahi dut esan, baina eske koloren kombinazioa adibidez edo marraren domeinua, dala oso gauza oinarrizkoa eta landu daitekena, horiek guztien dira oso alboratuak eta nahi pena emateit, ze hori umiak ikuste ditu danean nola borborka eta denei etzaile gustatzen, eta denei etzaile gustatu biharrike, baina gustatzen zaienei moztutzia horrek emateia pena handia, bai. Bai, ikusten horrean arte guztiekin gertatzen dut. Bai. Musika ematen dira, baina txirula, ez da hortik kanpo ere ez da erakusten, askotan erakusten digute Mozartek zenbat sinfonia egin zituen eta beste, baina gero ez dakigu desberdintzen, ez dakit zerren piano bat eta zer den, igual itxuraz bai, baina gero hor gabezia handia dago eta nik uste arte guztietan orokorrean, ez? Eta bai, nire haurtzaroa nola goratzen duen, oso pixkat arrain baten modukoa naiz, oso memoria motzekoa naiz, juten naiz, nik uste adinean aurrera junala disko gorrean leku egin baretela, eta juten naizela aurreko oroitzapenak eta pixkat borratzen eta, baina nik ez goratzen dut bakarrik, aitonak etxean bazuela organo zahar bat, eta hori biltzen nintzela melodiak eta ateratzen. Gero amak esan zian, apuntatu nindula pianora, baina espertu nintzela eta utzi ginuela. Eta berriz, nik uste, 17-18 urteratzen nintzela berriz hasi instrumenturen markatzen. Goratzen dut, Esutagarren kontzertutara juten nintzela, eta ikusten Aitor Gorosabel gitarran gora eta bera, eta ostras, nik hori egin nahi ditugunen batean ere bai. Eta horra nintzen pixkat ez, gitarra jotzen, eta hortik aurrera etorri zena, baina txikitan ez dakatola bereziki lotura bat hori menean musikarekin. Eta marrazketarekin, orain bakoitzari bestearena galdetuz? Ez, betikoak... Gustatu zenuen edo? Bai, beti gustatu izan zait danarekin saltxeatu, ezakit. Igual marrazketarekin ezakit, baina eskulanekin, igoratzen plastilinarekin eta gauza, ezakit zenbat ordu sartzen ditu ni plastilinarekin gauzak egiten, txikitan. Marrazketarekin ez hainbeste agian, betiko baserri etxea eta... Betiko marrazketa, hori. Imeleta. Zuat, ondoan, eta hori oso ondo baina. Gero, egia da oso ados nagola, Ainarak esan duenarekin, azkenean da badirudi jende asko, badago jendea berezko doai bat duena gauzak egiteko, baina gauza asko ikasi egiten dira. Askotan musikan gertatzen da, ez? Nik ezingo dut inoiz gitarra jo, bai halko duzu. Igual, ezingo zara izan, Mark Knopfler izan gitarrista bezala, baina bai halko duzu gitarra jo, eta nik uste marrazketarekin antzeko zerbait gertatzen dela. Orduak eta interesa eta jarrizkero, seguro, eta nik uste horre ere esan duenarekin ados nago, txikitan hori pixkat lagunduko bagenu, agian errezagoa litzateke, heldutasunean ere, pixkat, nivel minimo bat izatea. Bai. Eta zuk Ainara musikarekin txikitan izan zen txirula eta txistuaz gain? Bai, ikasi non, txistuare bai, baina gogua jartzen nion asko gustatzen zitzaiten. Eta gero, hori txistua, gero kontralto ditzen zen beste txirula mota bat zala bigarren ahotsak-iteko, ze asko gustatzen dizkitena harmoniak eta gauza horiek, eta gure irakaslean nik Santo Tomas Lizeoan ikasi nun, Hernaniarra naiz, baina autobus hartu behar nun, eta horrekin pixkat traumila badakat, Donostia bialtzen nindutelako, eta irakaslea ikaragarri zorrotza zen, Mertxe izena zuen, oaindikan eozein lizeotarrin ere garaikoa galdetze baiot, Mertxe eta dene, ze zorrotza zen, bai, oso zorrotza zen. Eta zertan zen hain zorrotza edo? Azteko, harrigarria bazan ere, euskeraz ditzakin, erdalduna zen, eta nik usteet musikari bezala ona azalako edo hartzen zula lizeoak, edo hori da nire teoria. Eta gerora behin topatu nun Traperos de Mausen txirula zea bat, liburu bat eta Mertxe Iglesias eta bera zen. Eta oso zorrotza zen eseitzeko moduatik hasi eta gero isiltasuna bilatzezun, baino isiltasun totala eta ez dakit oso pixka Rottermeier zen. Belaxe azte zen juiten eta denok egoten ginen batzuk oso nerviosa jartzen zian. Nire klaseko bat hain jartzen zen nerviosa, txirulak dardara egiten ziola. Utze egiteko gainean txirulak ziztatu, danak egote ginen, baina esketzan harritzekoa. Nigo guan xilonfonua ere jotzeko batzutan, sei bihar ginen hola lurrian belauniko bezala, eta bizkarra oso tente ukitzeko, eta denakin zan oso, etzan modelo zarreko irakasle zorrotz totala zan da. Baina, nik txirula gogoz ikasi nun,
Ta gero gogoan dut, nire lehenengo mutilaki, bueno, utzi nindun, eta kotilloa kontatzea etorria. Sekretua dana te daiteke. Eta pentsatu dugu, nik gitarra jo nahiko nuke, eta azkenean, esan, bueno, pues, ez dakit beste gauza, marrazten neoneke asko autodidakta ikasi, eta, bueno, liburu bat erosi nuen da, benga. Eta eman, eta azkenean ikasi nuen gitarra. Eta jarraitzen aldezu jotzen. Bai, tarteka jotze, gero talde batzu, bueno, bi talde euki ditut, eta bajua jo izan dut. Eta oso modu rudimentario basikoa, baina asko gustatzen zait. Eta esan dezu irakasle honek mertxo honek etzekiela euskeraz. Ez, Eta nola ematen zizkizuen eskola? Gazteleraz, Bai, gaztelera. Bai, harrigarria da, etzeon beste irakasle liceo guztian, eta normalean. Bai, eski gaina irakaskuntzara askotan gertatzen da hori, nik uste musikan, ezakite marrazketan eta baina musikan askotan gertatzen da irakasle, eskola zaharreko irakasle horiek hartzen dituzte umeak prestatuz bezala musikari profesionalak izateko o konservatorio batean sartzeko eta askotan batez ere eskolazkan poko ordutegietan umeek nahi dutena da, gitarrarekin gertatzen dena ez, gitarra bat hartu eta gai izatea lau abesti jotzeko. Baina azten dira jotzen, Mozarten ezakize sinfonia gitarrarekin, eta azkenan nazkatu egiten dira, ze ez diote praktikotasunik bilatzen instrumentuari, azkenean da, nik ez eta nahi, nik ikusten dut ez dakin hor gitarrarekin, eta nik hori nahi dut ez, ez du nahi pieza klasiko bat jo. Eta pixkat, badago sistema hori irautzen, eskola batzuetan, baina... Uste duzue baietz aldaketa ematen ari dela zentzu horretan? Nik uste, inguruan ezagutzen dituan musika eskoletan, bai ikusten dudala, behintzat, bai, aldatzen ari dela. Bai, nik ez dakit ematen ari den, ze asko ikasi, eta gero arte munduan ez dago hainbeste, osea, ez dago musika eskola dago bezala, ez dago arte eskolari. Baina bai iruditzen zait, bueno, bai beste eredu batetik. Eta, bueno, logikoa dena dela, hori, emozionalki, osea, azkenean nik ere gitarra zertako ikasi nuen, nire emozionatzen zidan kantatzeak, liluratzen zian gitarra batek, eta hori dela eta nik nahi nuen jo, orduan, hola ikasi ditugu gauza guztik, ez? Nik uste, eta marrazten musikan eta gauza gehienetan dantzan bai, nik uste, dantzan ere, umetan ere asko iten deu, ez? Orokordian, gorputza asko ze gehiago muitze deu, eta nolabait gauza hoik uste ditugu hezkuntzaz aparte eta asko laguntzen diguten gauza, ja. Azkenean denak dira espresatzeko moduak, ez? Eta sentimenduak ateratzeko moduak, eta badirudi hori moztu iten degula, ez? Aldin batetik aurrera. Eta aipatu duzu, agian musika eskolak eta badaudela asko, baina arte eskolak eta ez daudela asko. Agian gaztentzat ere ez dago, arte derrak ikas daiteke, baina eskola bezala ez? Ez, nik jarri nuen eskola txiki bat hernanin, eta guain, bueno, kendu dut, baina 5 urte zaitu nintzen, eta egia esan umiak hartzen dituen, oso pozik hartzen dituen, eta guain pasazait, ja nik ez dutela ematen, eta guraso asko dauzkadala galdezka, eta nun, eta hernanin nun, eta eske nik ez da tokilik. Eta pena bada, ze hori umeak goguakin etortzen bada, eta zu bi tresna emate izkatzu, eta derrepente irikitzen zaio kriston mundua, eta eman dizkiozun bi tresna hoekin, egongoa beste 2 hilabete esploratzen, eta netzako horrek balio, osea, bere burua esploratzea tresna horren bidez, izan musika edo adierazpena edo, baina askotan heldu batek egin behar du bakarrik hau eta hau, ez? O probatu margonekin edo, goazen konposizioa pixka bat lantzera, eta hola jartzen badezu, eta bale, edo perspektiba edo, eta gehia behai ekasteia eskatzen, eta orduan zuk ematen duzu eskatzen duenan arabera, eta ez dakit iruditzen zait, pena badala, ze nahi dunak, hori, baldin bauka laguntza txiki bat, sortu daiteke kriston garapena, norbaitengan. Uste dut zuainara komiki gintzan ere aritzen zarela, ez? Jakin nahi nuke ea zuek txikitan komikiak irakurtzeko zaletasuna zenuten, edo oraindik ere baduzuen, eta kaso askotan lotzen dugu komikia umeekin. Baina uste duzuen hori, elitzatekela horrela izan behar, ez? Badakigo badidez Mafalda bezalako komikiak, gaur egunekoak ere badira, gai sakonak ere lantzen dituzte, orduan pixkat, komikien mundu hori nola bizi izan zenuten, duzuen, edo? Pila bat irakurtzen dituen, gainera, hori, 8 urtera arte, eta gehiago ere, Mortadeloi, Filemon, neuzkan goratzen dutolako bilduma, superhumor bilduma batzu. Tapa gogorra, ez? Bai, kriston pila neuzkan. Eta oraindik? Ez, ja pixkat ohitura galdu dut, baina
Baina, duela, hartu nuen berri zoietako bat, amak esan zidan, topatu ditut hemen ganbaran, ezak zer superhumor batzuk, eta zintzen irakurtzen gara, eta zenbat oroitzapen, eta zintzen pixkatola bat irakurtzen gainetik ere bai, eta bai. Egia esan irakurtzen dituzu, eta gertatzen da pixkat, marrazki bizunen pelikuletan gertatzen denaren antzeko zerbait. Ez? Umeentzat izan daitezke, baina askotan badaude mezu batzuk hori izkutuan, umeek agian ulertzen ez dituztenak, eta aldu bezala ulertu ditzakezunak, eta komiki horiek irakurtzen dituzu gaur egun ere bai, eta ez dira umeentzako eginda. Osea, bai ere bai, baina azkenan irakurri ditzakezu errez asko heldua izan ere bai. Zuk Ainara, bazenuen nik ez ditu, superhumor batzuk eta ibiltzezian etxetikan, eta ez anaiak letzez ditun. Tintin, da Asterix eta Obelix eta hola, baina zipizaperen bat, baina nik enak antzaletasun handilik. Gero, nik komikia erabili dut, lehen esaten nuen, behar bat asetzeko bezala, meretzat garrantzitsua zen marrazkiaren bidez eta artea erabiltzea komunikatzeko jendearekin eta mezu batzuk gizarteratzeko edo mezu batzuk helarazteko eta hori dela eta pentsatu nuen komikia zela oso tresna baliagarria historia kontatzeko eta hori dela eta interesatzen zait, baina gehiago izan da tripetatik sortutako behar bat eta gerora bai ezagutu ditut, baina ja 20 urtea pasata. Asko gustatzen dizkidan komikik eta gaur egun asko letzet bai. Gero novela grafikoak daude zoragarri eta superhumor pila badazkate bai. Partekatu ditzake du. Bai. Batian irikinun, hola klasia ematen nahi nintzala umiei eta irikinun eta ateatzezan sekretaria zana Mortadelo eta Filemonena. Tetazo bat emate duela, eta nik esaten duen, pero esto, tetazo, bueno, hau ez. Hau ez da egokiena gaur. Gaur ez. Baina harrituta gehiatu nintzen, esaten zenunan arira ez, igual ez diala bakarrik umientzako. Sarritzen da eta egiten du fras, eta pla, eta ahi bada. Baita gen irakurri barko lirateke gaur egungo perspektibarekin, ez? Bai, generoa. Bai, hori da, gauza asko garai baten agian ohartzen ezkinenak eta gaur egun irakurrizkero, betiko sekretaria potola bat, ezak zer, eta zer dago horren inguruan eta ze elkarrizketa dauden, hori ere azertu harko ditzakegu. Ni umetan kontuatzen ditzan, eta esaten nuen, Asterix eta Obelix falbala, eta beste neskak, ez dago, ke bajon. Eta potxokiekin asko raiatzen ditzan. Zegoen potxokina. Eta gero mutilak zian, musikaria, purrustalaria, aitona potxoki, mutila bat zinean zenitun eredu pila bat. Eta neska bat zinean zenun hori, eta nik esaten nuen, ni horrekin, enaiz ikusten, eta orduan, gero obsesionatu nintzen horrekin, eta denian iguala ikusten nuen, zongo gu, dena zan raiatuan egon, oso. Eta nik uste nire historia sortzearen hori ere bazan, igual beste era batea kontatu daitez, neskek ere beste era batek, ez gera denak gulakoak. Ze, en el fondo, falbala eta potxokina eta denak ziren eredu berdina ere, eta bai, pixkatola zen. Lehengoan uste irakurri niola Asier Urmeneta komikigileari eta esaten zuen komikigintza zela zinemagintzaren senide pobrea. Hoxe esaten zuen. Hori irutze zaizu izan daiteke? Zinemagintzak ere irudi eta hitzak, ez? Pixkat elkartzen ditu, komikigintzak akaso ere bai, irudia, kolorea. Bai, hala esaten da, azkenean irudia sekuentziatzeko eta narrazio bat egiteko tresna pobrea edo da, ez dezu hainbeste teknologia garesti behar, historia bat kontatzeko. Lana izan behar du, ez? Bai, lana dauka ikaragarria, pertsona batek egiten du normalean edo, koloristak eta baino, jende gutxiago behar da zinema baina bai. Lana da ikaragarria. Nik hasieran marrazen nuenean eta ikusi nuenean komiki luzeak eta esaten hau nik inoiz ezingo dut egin, hainbeste lan. Ze bineta batean horratzean, mendi baten atzean, ez da, batzuk, ni nahiko sintetika naiz, eta baino batzuk kriston detaia jartzen diote binetatxo bat, eta pasatzen dituzu, ez dakit, 4 ordu egiteko bineta bat, eta gero jendeak irakurriko du segundu batean. Suposatzen dut gaur egun ere, teknika aldetik egongo da laukera, ez? Fondo hartu eta urrengo binetan jartzeko. Ezakitolako gozak ingo direla, ez? Eta pertsonaiek ere mugitzerako orduan, dana marraztu beharrean, ezakit digitalki ere
ezakit baina garai batean hori, izango zen, banan-banan dala marrazu, eta ikusi duzu olako superhumor batean, dela 10.000 binetas. Lana badagoatzian, ez? Hau badakizu, bagera kantolatutakoa dela, orduan pixkat hizkuntzen inguruan ere zehoze galetuko izuet, eta nahiko nuke kontatza, haurtzaro eta mundu hortan, zuen hizkuntza euskara izan da inguruan, eta adibidez irakurtzen zenutenean, komiki ezaritu gara, atera direnak gaztelera zirenez, gehiena, baino beste liburu mota batzuk irakurtzean, euskaraz irakurtzeko ohitura zenuten, gazteleraz, beste hizkuntzaren batean. Nik egia esan, gura aita hila dago eta erdalduna zen, eta ama bizik dago erdalduna ere bai. Ikastolara eraman gintuzten, 3 anaiok. Eta bai, nik kontzientzia dut, garai hortan, ni 19 uste eta nintzela Xularren, B eta D eredua zeuden, gurasoak erdalduna bat ziren, B eredura zindoa zen, eta gero bestela euskalduna bat ziren D eredura. Eta 14 urtera arte B ereduan jarraitu nuen, gero 14tik 18ra D ereduan, baina ikastolatik atera eta konturatu nintzela gai elkarrizketa bat, ganoraz, euskaraz eramateko. Hizkuntza akademiko bat izan zen niretzat, dana ulertzen nuen, dana idatzi nezaken, euskara azterketa batean gainditu nezaken, baina gero, elkarrizketa bat izaterak orduan, ezakazu gaitasun hori. Sentitzen nuen, momentu baten autu personal bat izan zen, nik euskaraz bizi nahi dut, eta pas hori egingo dut, ez? Nire ama hizkuntza bezala hartu, eta hizkuntzari erabili nire betikotasunean. Baina bai izan zela, bai, ordura arte ez nukan soltura hitz egiteko. Eta autua egin, eta hola izan zen. Bai. Kuadrian ere hasi ginen, pixkat danok antzeko egora bizi genuen, ez? Ikastolan pentsatu gabe, bere duan hasi ginen danok, eta azkenean talde berdina gutxi gara bera hasi eta bukatu genuen, orduan, ohitura izan genuen txikitatik erderaz hitz egiteana, eta ikastola bukatu arte erderaz hitz egiten jarraitu genuen. Eta gero erabaki genuen, zergatik ez, euskaraz hitz egin gure artean. Eta hori egin genuen pixkat paso bat, eta bai, eta gero lehenengo hitza beti euskaraz, eta azkenean gero nik hartu beten auto hori izan da, eta horrein arte mantendu betez, baina bai izan dela, pixkat kuriosoa hori, azkenean ereduen banaketa horrekin badirudi, batzuk hainbeste zabaltzen duten baztertasuna, nik nire semean lekuan eraman nahi dut, ez den nahi gaztelania galtzea, gaztelania ez da galtzen. Azkenean, gertatzen dena niretzako, hemen egon barko luke eredu bakarra, dela D eredua, hori, erderaz egiteko gaitasuna denok dugu, inbaten edo gutxiago. Azkenean, asignatura bat izan da gaztelania, eta euskaraz txikitatik hasita, ikuste, danok izango nukela gaitasuna bizkuntzetan hitz egin ahal izateko. Aipatu duzunaren inguruan, nik sentsazio daukat askotan, zuk autu bat egin zenuen 18 urterekin, eta gertatzen den zerbait dela gazten artean, nerabezaroan 14, 18 inguru hortan, akaso, euskara alde batera uzten dute batzuk, eta ondoren berriz ere 18tik edo karrera garaian, eta hor berriz ere hasten dira akaso euskeraz. Beste batzuek agian ez, baino badagoela joera bat, urte batzuetan pixka talde batera utzi, eta ondoren berriz ere hor euskeraz bizitzeko ohitura hori hartzeko. Ez dakit horrela ikusten duzuen edo gazten artean ikusi duzuen? Bai, gure izan zen, ezan pentsatutako, aurrez pentsatutako, baizik eta txikitatik generaman dinamika hori, eta azkenean jarraitu genuen hizkuntza horretan, kontziente izan gabe. Baina bai, nik uste ematen dela hori ez. Eskotan gutxietxi egiten dugu euskara batzuetan, eta azkenean oso hizkuntza aberatsa da, eta gure egunerokotasunean erabili dezakegu gauza guztietarako, eta argi dago. Igual baitaren erabezaroan edoia pixka bat helduagotan hastezea erabakitzen, zurea erabakiak hartzen, norri izan nahi dut, eta zer gustatzen zait, eta nundi jo nahi dut, eta igual baita ere ez dakit ni euskaldun zarra naizela esan dezaket, orduan ez dakit zer dan hori, baino euki dezakezu igual sensazioa zerbait galtzen aizean anare, bai, onduan eukita ez, gertu daukazun zerbait, eta ez dakit, pentsatzen hortik kan jundaitekta. Eta gero ni euskaldun zarra naiz, nire famili, nire amare hilado, baino bea berez Parisen jaiotakoa da, bere aitak hemendik alde intzulako, eta urte batzutan ezin izan duzulako bueltatu Franko garaian, eta orduan han juntatu zen euskaldunen alaba batekin bai, eta azkenean denak euskaldunak izan dare, aurrea tatzea ibili dira, eta hori amak lehenengo urtiak han pasa zitzun, eta gero ja etorri zian, baina ama ez zen euskalduna.
eta gero atxakin bizitu izan du gina, bueno, Hernanin, eta hor bizi ginen, etxe familiar batean, da azpin atxona monak, eta familiko jendia etxi hortan, eta orduan gutzako euskera izan da. Naizta gure etxian amazala eta gu frantsesik ez genuen ikasi, egia esan pena hoi dakat igual, ze guain dakit eta errexu lertzen dut, baino dakit oso maila bajuan, baina ez dakit ondo hitz egiten eta horren pena badakat. Eta gero atxakin, gu lauok hitz egiten bagenuen ere erderaz, gero atxonamonekin da, edo atxakin bakarri ginean, o anaiaketanik, euskera zitea genuen, eta gero Hernanin nahiko herri euskalduna da ere bai, eta aldo hortatikan ere jentzait, pena bakazu antxesakin. Bueno, sekulaz tabean du? Hoi da, sekulaz tabean du. Dukazio horrela hizkuntzan bat gehiago ikasteko gogua edo... Nik frantsesa, gero italien ikasi nun, da italianoa ikasi nunan, eta asko gustatzen zait, eta halko banu hau bukatzeanean, area jun da berriz pixka berritu, eta oso lagun, bereziki lagun min badaka Sizilian, eta eharra da, ze harritu zian nola Siziliako persona batekin denbora gutxian aizpa bat baliz bezala sentitzen nuen, eta italianoz, eta hala ere hain ondo espresatu alizatea persona batekin beste hizkuntza batean, nire burua berriz deskubritzea bezala, ez? Beste hizkuntza bat hitz egitezunean ere berezila da. Gaina esfortzua, desenteko egin barez, ni lagun bat Holandan, garai batean egon ginen kontzertu batzuk jotzen, duela 4-5 urte, Groningenen dela Holanda iparraldean dagoen herritxo baten. Bueno, hemen Donosti bizi zen irlandes batekin joinen bira bat egitea Europatik eta bi astekoa. Eta Groningenen egon ginenean jotzen genuen nira besti bat, bertan. Eta tipoak, hizkuntza da hori, zer, eta pizkatitz egiten, bera kontzertuak antolatzen zituen. Eta Sara Zurza, Donostiko abeslari bat etortzen gurekin ebai. Eta bi joan ginen bertara, Groningenera, 3-4 kontzertu ematera. Eta nik euskara ikasi dut, ikastolan 14 urtetatik 18 urtetara, astean behineko asignatura moduan. Eta segulako esfortzua suposatzen du aste betez o 2 astez ingelesez bizitzea. Azkenan da, bai, eta izugarria da ere nola belarriak eta gorputza eta garuna eta ohitzen da. Eta azkenan hasten da momentu baten iaia ezer ez ulertzetik bukatzen duzu maila minimo batekin, behintzat komunikatu alizateko jendearekin, eta ariketa oso polita da. Bai. Aipatu duzu, Italian egon zinela ikasten, arte ederretako zerbait ikasi zenuen bertan? Bai, master bat nun ilustrazioan. Eta arte ederrak soziologiara ikasi zenuen, ezta? Bai, soziologia ikasi nuen. Zergatik, garragi zeneukan arte ederretatik bideratu nahi zenuela eta zerbaitek akaso atzera intzizun hasiera batean? Ni garbinakan, baino gure atxa nahiko gizon tradizional euskaldun zurruna da, kamisa de kuadros eta hola. Eta, bueno, ez beste gabe berean nahi bat ibilizan oteizakin, da hola, eta eskultorea zan, eta, bueno, oso bohemio, estilo bohemioko baban neukan, eta horrek asko eldurrezu. Nik ikusten nindu nian marrazen, bai oso ondo, baino denboa asko ez pasa horrekin, ez? Baino beste ikasketak baita, bai, eta betin bihar nun alegina, oite banun, geho nota honak ateatzeko esateko, baino, ez zan netzako nota honak ateatzea lizentzi txiki bat esateko, baino utzi, jazu marrazten pixka. Eta orduan azkenian hartu nu, bueno, nahi nun, egia esan, nahi nun kanpoan ikasi, eta bilua nahi nun jun. Eta... barkatu eta hori, eta orduan hartu nuen soziologia, gustatzen zitzaidan karrera bat zan, eta gero hasi nintzen lanian hortan, baina beti naukan gogo hori pentsatzen nuen askotan, eta oraindikan oso gaztia nintzen, 23 edo nauzkan, 2 urte edo egin nituen soziologa bezala, eta esaten nuen, baina probatu izan manu, eta pentsatzen nuen, diru aurreztu nuen da berriz ikasi nituen arte ederrak, eta... Ze, hoi pentsatzen nuen, guain probatzez badete naiz hasiko geho probatzen, orduan probatu eta guain gaizki ateatze bazait, gaztia naizela daukat denbora beste bide bat hartzeko, eta... Zuk adibidez Iker, musikaz bizi nahi zenuela esan zenuenean, edo, bueno, holako zerbait, holako gurasoen aldetik edo ere zehose jaso zenuen, edo... Ez dut inoiz esan, nola? Bai, ni hasi nintzen informatika ikasten, pentsatuz ordenadorekin zerikusi izango zuela, eta lehenengo urtean behintzat ezun bat ere zerikusirik, eta hori alde batetik, eta beste alde batetik.
Etxean bakarrik. Eta zer? Bueno, bai, lehenengo urtean zego matematika, fisika, zegizer, eta bai, nik uste nuen gehiago zela programazioa, eta ziren ez zegoen apenas ezer, ez gehiago zen matematika eta olako zen. Eta zen, ez, hau ez da nerekin. Hori alde batetik. Eta bai, gero hartu behar dut, garai hortan, anaia eta arreba ikastolara joaten ziren, ama lanera joaten zen, eta ni bakarrik gelditzen nintzen, ze suposatzen zen, azkenekoa sartzen nintzena klasera, orduan, hasi nintzen ja dinamika baten, nintzela jeikitzen, eta egunero eslatzen nintzen, eguerdik ordu batean, ordu bitan. Claro, bai, eta azkenean, amak esan zian, etxea dirua behar dugu lanera, eta lanera hasi nintzen. Eta horrelago naiz fabrika batean lanean, jarraitzen dut, izan eroen jardunaldi erdia egiten dut, baina jarraitzen dut hortan lanean. Erdia hortara lan gustoko dudan lan bat egiten, eta beste erdia baino gehiago, oso gustoko dudan zerbait egiten, ez? Bi balantzar dago. Baina ez dut inoiz eraki, beti beste lana hori izan dut. Eta azkenean, nik uste olako gure lanbide hauetan, ez da zerbait oso egonkorra. Azkenean, momentu bat jakin batean lan izan dezakezu, baina auskalo nola egongo zaren hemendik aurrera, ez? Eta orduan, pixkat, azken 3 urte hauetan hasi nahiz ikusten pixkatara. Agian izan daiteke erdi ogibide behintzat, ez? Eta hor nabil, pixkat uztartzen bilanak, ez? Baina gainera gogorra da, zeharo desberdina dira, gauza batek zure ilusio eta zure dana jartzen duzunean bertan, eta bestean, igual nire jefea ikusten nago da, baina kumplitzeko juten naiz. Barkamenak, jende guzti. Zure ere barkatu. Bertara juten naiz, pagatze dutelako, ez oso ondo, baina pagatze. Eta hori, azkenean, egunen baten, gainera urteekin aurrera joan ala, konturatzen naiz, behintzat, bizitzeko hain ematen baldin badit. Osea, ez dutela behar ere... Garai batean igual bai, gaur egun ez pentsatzen ez da etxe bat erostea. Alokarion bizi naiz, gustara bizi naiz, eta ez dut ez da aurreztu behartarako. Bizi naiz iaia egunero, osea egunean, eta gustora bizi naiz horrela. Orduan, espero dut, hemendik gutxira, fabrika ofizial izatea. Baina uste duzu oraindik arte munduan lan egiten duen jende askok horrela egin behar duela bere arte zatitxo hori eta beste lan bat ere akaso bilatu. Nik 12 urte dara matzatontaz bakarri bizitzen eta oso gogorra da. Oso gogorra da. Nik autu hori egin nuen hasieratik eta holaxe baino oso gogorra da, oso inestablea da, batzutan sartzen da, bestetan ez, eta gero oso gogorra denanetzako da etengabe haitu behartzela justifikatzen bezala zergatik zure lanak balio duen diru bat. Eta niri horrek, kentzen dizu askotan ilusioa. Egon behar dezulako etengabe muga jartzen besteari eta justifikatzen eta ez, eskeni autonoma naiz, eskenik hainbeste ordu sartzen baditut edo gehiago sartzen baditut gero nire soldatan eragina dauka, gauza asko azaldu behar dituzu ez gaudelako ohituak figura horrekin ere, baina aldi berean burruka bat bezala ikusten dez, ez badu inork hori egiten, inor ez da ohituko artista edo arte munduko inorrekin lan egiten eta ez du jakingo ze formula erabili behar den horrekin da, eta gero gauza asko jakin behar dituzu kontratuak revisatu behar dizkizuta askotan, eduki behar dezu sare handi bat eta niretzat zati hori gogorra da eta eduki ditu nire krisi handiak, gehien bat horregatik ez beste zatiaren gatik, baizik eta asko nekatzen delako batzutan. Nekagarria da eta gero ere uste dut gizartean ez dagoela ulermen bat, igual pentsatzen dute liburu bat ateatzen dezulako edo noizikan baina ateatzen zelako periodikoan, edo telebistan, igual uste dute, egiten dute idea bat, ez dana, eta nik ulertzen dut zen, nik beste aldean nengoenean ere egin ezaken irudi hori, ez nuenean ezagutzen zer dan ogibide hauen atzian da ona, orduan, Horren arira uste duzu orain zuri gertatu zitzaizun bezala, jakin edo gazte batek esaten duenean, musikaria izan nahi dut, aktorea, dantzaria, marrazkilaria, oraindik ere guraso askok esango luketela. Baina bada ez bada, intzazu hau ere egonkortasun bat edo ez, estabilidade horren bila. Oraindik ere hor gaude. Nik uste seguro emango dela, bai. Nik uste dut oraindik ez dela egin, ez dago belaunaldi sendorik ontaz bizi danik. Oraindik ez daude musikari asko hortaz bizi daitekenik, ez marrazkilariak, ez aktoreak, ez dantzariak, oso gutxi dira hortaz bizi dianak, eta hortaz bizi dianak ez dira
beste edozein lanetan dauden baldintza konbenio babes instituzional batekin bizi, eta, klaro, ez badago babesik, ulergarria da baita ere. Uste dut hor ja dagola lan instituzional ikaragarria egiteko, bestela ezingo, gure kultura suntsitzen nola baita ere. Ez diogu arnasik ematen, ez diogu estrukturarik ematen, eta ezin da egon jendea hortana dedikatzen denik, eta... Ezkenean, ogibidea duintzea da. Ezkenean, hortan lan egin behar duenak, beste 8 ordu pasabar badin baitu fabrika batean, azkenean ezingo du behar duen guztia dedikatu horretara, eta gongo da, eta gure lanbidearen askotan gertatzen da, betiko aitzaki hori, zuk aurrekontu bat ematen duzunean, ez, baina honek gutxi gogotik egiten dit, edo egoten da jendean doain egiteko prest dagoena, ez? Azkenean, norbait, imaginatu kontzertu baterako ditzen zaituztela, eta zuk aurrekontu ekiz badaukazu, baina baldin badaukate talde bat doan egin dezakena, bardun zehingo dute, hori aurreztu eta doan taldea hartu, ez, askotan, eta gure ogibidean hori gertatzen da, beste inungo ogibidetan gertatzen ez dena, ez? Eta gainera, dirudi zilegi dela, ez? Gaur egun ez net imaginatu okindegi baten aurrean nik jartzea ogi batzukin eta jendea pasatzen denean okindegira, ez hori, nik doan emango izut ogi hau, ez? Eta horren jendeak zengo du, ez sartu eta ogi hori eraman, ez? Baina gure ogibidean badirudi aldela. Bai, eta askotan instituzioetatik bertatik, eta askotan ez dago prekarizazioaren kontzientzia hori, ez? Eta, bai, edo bestela, ogiaren abidibidea ona da, nahi batzutan, egia ez dakiz eta gero ikusiko dugu, bai, hori da, ogia jan eta gero ikusiko dut ordaintzen dizudan edo ez, nik ikusiko dut, eta, deno gaude soldata duinen alde, deno gaude, ez, lan baldintza minimo batzun alde, eta gero kultura sartzen danean tarteko, nik uste dut ez dakite Euskal Herrian da, baina hemen bereziki bai ikusten dut, kultura doan deno daukagu idea hori ez dakit noiz sartu zitzaigun edo, baina kultura doan den gauza bada eta diruak hori zikinduko abalu bezala edo ez dakit badago olako uste subkonstiente batzuk eta gero hori etengabe topatzen dituzu eta esaten zenuna egia da, beti egongo da norbait pozik egongo dena de balde egiteko, egia da, hola da. Baina ezin dugu horrekin jolastu beste bati ez emateko merezi duena, ez? Azken batean ere zuk ordu batzuk dedikatzen badizkiozu zerbaiti, profesionalizatzen ari zera, gerozta hobea zea eta horrek ere balio bat eduki behar du, ez? Agian instituzioak ere aipatu dituzue, agian hezkuntza sistema lehen ere kurrikulua aipatu duzue, txikitatik ere kultura arloko ekintzei eta garrantzia gehiago emango balitzaie, hor ere akaso, hortik txikitatik hasita, ez da? Guztiz baliogarra izango zen, azkenean behar duen, merezi duen balioa ematen ez, eta azkenean ulertzen, askotan ere, ez badezu bizi, ez badezu ikusten, pixkat Ainarak esaten duena, ez? Hasieran ere norbait ikusten duzunean, pentsatzen duzu nik ere egin dut, ez? Enekin ezerteaz hontaz, eta ikusten norbait telebistan agertu dalako bi aldiz, hone ja etxean kriston jakuzia izango dut. Azkenean hori dan ez erakusten, ez? Ez erakusten zer lan dagoen atzetik eta nola egiten den guzti hori, eta ondo dongo litzateke txikitatik eta batez ere hori kurrikulumean zerbait nolabait hau dena txertatu alizatea. Bai, eta hori ikustea jendea profesionalki horretara, baina hortarako behar dugu eske azkenean dira kateak, ez? Autoelikatzen diana. Ez baldin badaude profesionalak, umeek ez dituzte profesionalak ikusten, ez dute amesten profesional izan daitezkenik, eta orduan ez da sortzen belaunaldi profesional bat, eta kostatzen da pila bat, eta sortzen dira batzuk, baina azkenean sistemak berak jan egiten ditu, eske... Nik ere askotan pentsatu dut eta guztia, eske askotan pentsatu dut. Eta orain goz, beti gero azkenean buelta ematen diat, eta orain lortu dut etxe ez da merkea, baina dauden prezioetarako oso merkea den etxe bat erosi dut, baina precisamente horregatik. Bueno, alaixeago jarriko gara, alde honak ere baditu honek. Eta Iker, zu, Anaiarekin hasi zinen musikan, ez da? Bai, horretik jasetan egon, Anaiarekin lauro bat aldearekin. Hori, lauro bat aldearekin. Kontatu pixka nola izan zen hori Anaiarekin musika talde batea, badakigu, ez? Familia, lana, batzuetan... Bai, ez da erresa, oso mardut ere, bai, inorrekin baina konfiantza gehiago daukazu, eta askotan, erabakiak eta hartu behar direnean, eta bi arlo daude, alde batetik talde giroa, eta gero bestea familia giroa, ez azkenean biak sartzen dira hor, eta gure
eztabaidak eta izaten genitun. Ez da gero azkenean oso ondo ematen garen, baina betiko konfiantza gehiago daukazu, eta baina oso ondo. Egia esan oso ondo lertu gara hasieratik, izan zen 11 bide izeneko talde batean gitarra jotzen nun eta abesten nun. Bai. Hernani Odei eta Patxi Barriga. Zeatik ete zeitain ez hona, Patxi Barriga eta Odei Litaso, bai, nire laguna dira. Oain da biltza, Odei perkusionista bezala, bai. Eta Patxi Barcelona, zegoen? Bai, Barcelona. Ikusi nun dula... Ez que esaten nuen, Amerika bide, ez honet ez zait, bai. Horrego ginen jotzen, uste kontzertu gutxi eman genitun, 10 bido. Eta orduan justo Odei kanpora juntzan, perkusio ikastera. Kubara, ez? Bai, uste Kubara jun aurretik, beste nun baitera juntzala, eta bai, Patxi justo Bartzelonara juntzan, okun bartzun, orduan taldea utzi genuen, eta hor gelditu nintzen abesti batzurekin egindan euskala, eta justo orduan anai hasi zen bateria jotzen, eta bion artean hasi ginen, pixkatola Intxaurrondoko gaztetxean gara irotan, han lokaltxo bat utzi ziguten, eta neon ginen urte askoz ensaiatzen, eta azkenen 14 urte zen ginen. Mira, bai. Eta orain, ondo. Orain lan da lan. Bai, orain egia esan, bai, Zarorekin pilo bat jotzen ari gara, eta niretzako berriak diren leku asko ezagutzen ari, ez da lamatzat 2000 urte musika, baina nire zinon kursal batean egon, edo euskalduna batean jotzen egon, eta niretzako edo aretoak betetzea, sarrerak salgai jarri eta ordu beten danak agortzea, nik hori ez bizi inoiz. Azkenean da, polita ere bizitzeko ez, eta hori, berarekin ere oso gustora nago, bai taldean dugun giroan, eta bai Zarorekin bereziki, eta gero nire proiektuarekin ere bai hor nabil. Urtaroak osatzen, hiru atera ditut, eta segurazki, ez bai, fijo. Udara falta zaizuna. Bai, hortxe nabila, amaitzen erdi, bai. Eta lauen artean, baten bat kosta zaizu bestea baino gehiago sortzerako garaian? Udari nion beldur gehien, zen nahi nun, ez nun nahi ere izatea, disko oso tematikoak, hau da, udako diskoa izatea dena festa, jaia eta abestia laiak eta pixkat nire esentziere izatea, ez? Baina bai sartu dituela bosanova bat, sonku bat, arbat ere bai, eta orduan, komposizio aldetik agian bildur gehien niona zan, baina gero igual erresenatariko atera zaidana. Denborarekin hasi nintzen, udaberria kaleratu orduko hasitan egon uda grabatzen, badaz, denborarekin ibiliko nahi, zeren honek denbora gehiago hartuko dit, baina konturatzerako erdi amaituta dakat. Eta bai, ez egit bereziki kostatu. Udararako orduan izango dugu? Bai, nire asmoa da udan ateretze bai. Eta zuk adibidez Ainara, urtaro bakoitza marraztu beharko bazenu edo ilustratu, zein ingo zenuke gustorago? Edo zein nagian uste duzun, berak uda pentsatzen zuen bezala kaso zailagoa izango zela sortzeko? Zein zailagoa kaso? Nik uste udazkena ingo nukela, ustatzen zaitu udazkena. Bakit geho negua datorrela eta negua gorra itze zait, eta bai da azken printza bezala eta koloreak ere mendian, oso polita iritze zait. Sekula disko baten azala egin duzu? Bai, inun bat indez uste, bai. Bitartean erraniko talde batentzako, folk talde batentzako, eta justo bilarra aurkeztu dute, hoi da. Eta hori izan da nire lehenengo diska bateako lana, bai. Begira, kaso beste bate hon daiteke, udararako? Ez da nik hemen. Udaia prestakat, baina mendik aurra gainera, garrantzia ematen diot, nire lehenengo bi disketan, badauzkat, bakoitza postal moduko bat, diskoa lauki ezen berren, lauki zuzena da, eta badaka postal forma ditu, eta besti bakoitzaren atzean, dago ilustrazio bat alde batetik, eta beste aldetik letra, eta bai. Bai, justu nik kotxez etorri naiz, eta diskoa begiratu dut, eta marrazkiak ikusi ditut, eta esan du begira, agian lotura bat egon daiteke hemen nola. Bai, gainera oso lan politizatzen, zeren lehenengoa Priscila Arandikak egizkian, nire lagun baten eskazak gara jortan, Valentziarra, Donosti bizi zen, eta abestiak bialtzen izkion, denbora gutxi zeraman hemen, eta euskaraz ezekin, nik abestiak bialtzen izkion, hasiera baten esatzean, ez itzuli. Nik entzungo dut, eta musikarekin iradokitzen didana, pixkat. Eta badaude bi edo hiru, egin zituen marrazkiekin oso akorde zetorrela, esan nahia zuela, zentzua zuela letrarekin. Eta horrela utzi genituen, beste batzuk itzuli nizkion, eta gero itzulpena, musika eta dana guztiarekin, marrazki bat egiten zuen. Eta bigarna, Pauleta Balmeli, Donostiko ilustratzaile batera. Eta berak egin zituen bigarren disko. Eta izango banu, danetan egingo nuke gauza da, aurrekontu aldetik, bikoitzak kostatzen da kopiak egitea, azkenean
askoz berez diru galera baldin bada disko bat ateratzea, horrekin gehiago zen. Eta horietako disko batean, lehendabizikoan uste dut, Arkaitzkan Oren testuak dituzu. Nola izan zan berarekin lan egitea edo? Jo, super erreixa, ze aurretik Lauro Barentzat egizizkeguna abesti pare bat, eta behin disko atera eta zen, azkata abesti batzuk igual estilo aldetik ez dira hainbeste rock, pop rock, lasaiagoak izan daitezkenak, baina letrarik ez dut. Neri beti gertatu izan zait letrekin, musika egiteko errestasun handia dat, letrak egiterak orduan, alabeharrez ikasi behar izan dudan zerbait izan da. Hasieran irakurtza ditut gaur egun hasierako letrak eta gian ez baina egin behar izan nuen eta hori ere ikasten da. Azkenean badirudi ez, irakurtzen ikasten da. Azkenean zure sentimenduak askatzeko beste modua da eta hasieran uste duzu zarela gai izango hori egiteko, baina azkenean pixkat irakurrita jakinda besteek zer egiten duten, nola egiten duten eta azkenean da antzeko zerbait, zure sentimenduik isladatu letra batean. Eta lortu dut, gaur egun, nahiko harro egotean letrataz ez. Baina Arkaitzekin, goratzen dut hori esan niola eta esan zidan, uste twist idazten ari zala, garai hortan, abuztua zan, eta esan nion, hori bazkat, esan zidan bidali, baina hori, azar hor arte, liatute biliko naiz, liburu idazten abil, eta beste. Eta bidali nizkion pare bat, justo oporrak hartu, fabrika, abuztuaren batean edo bian, beste bidali nizkion, eta horrengo gunean, bializkian biak ja letra idazten. Eta zen dira, eske, bali izan dit pixkat, askotan, dramatzatan ere ezakizen bat ordu idazten, azkenan pixkat, despejatzeko hortaz, bali izan dit, beste zerbait egiteko, eta azkenean gustora hartuet, azkazu gehiago. Eta, karo... Begira, eskaintza horrekin ez da? Karo, ni berez gure asmoa aztan disko oso egitea, baina, karo, nik momentuan oporrak hartu eta grabatu dituen bigia, ez egiten da, pixkat, gitarra, piano bat, eta ahotsa eta bidali. Baina ez dituen egituratuta. Eta eskatu zizkian, eta zen, aprobetxatuko eta oporretan nagoela, eta justo, egiturak pentsatu hau eta beste, bidel nizkion, eta hilabete baino gutxiagon, ganituen letra guztiak bueltan. Eta izugarrizko letra ederrak, bai. Arkaitze gainera oso, ikuste, doai berezi bat duela, gainera, musikariok askotan egiten dugu abesti batek letrarik ez duenean aurretik, hizkuntza asmatu batean, askotan ingles asmatuko moduko bat egiten da, eta Arkaitzek graziosoa da, ze berak egiten du, askotan zuk bokal luze bat balin bazenun, estrella baten berak ere egiten zuen. Egiten badezu hau, berak nau, edo egiten zuen gainera ez bakarrik silabatan enkajatu, baizik eta silabetan enkajatu eta gainera hitzekin ere esan nahi zentzua zuen zerbait bilatu. Zu Ainara elkarlanean ere aritu zara beste hainbat artistarekin eta ez da? Bai. Nola egiten duzu normalean lan? Normalean nik idazleekin egiten dut lan, musikari horiekin ere bai, baina... askotan argitaletxeak egiten du enkargua, eta orduan etortzen zaizu testua ja idatzia, eta horri bilatu behar diozu ze iruditzen zaizu mamia, eta nola adierazi zure ikuspegitik hor esaten dena edo zer kontatzen den. Askotan nik abstraitu egiten dut zer kontatzen den eta gero hortik sortzen dut egin beharrekoa. Eta beste batzutan proiektua sortzen dira askotan izan da idazleren batek proposatu didalako testu bat daukat eta nahiko zenuke liburu bat egin testu honentzako eta hola izan da. Eta gero beste behin hasi nintzen ere idazten ere liburuak eta idatzi nahian, ze nire komikietarako gidoiak nik egiten ditu normalean. Orduan pentsatu nuen, niri album ilustratuak asko gustatzen zaizkit egile bakarraren adirenean oso borobilak iruditzen zaizkit eta asko gustatzen zaizkit eta ideiak ere badauzka, ze ilustratzaile izateak badaukare bai, atzetik zatoz, orduan gaia besteak jartzen du, eta askotan gustoko gaiak izatea, baina nahi nun nik nik nire gaiak ere bazkat eta ez dira dintxarrak. Orduan, bai, tarteka eta oain txeatakoet bat nik idatzi eta ilustratua izango gana, baina beste askotan nola izatea edo norbaiti hori. Nik ere banun burutan, baina normalian nola beti testua dijoan lehenuo, normalian idazlia izaten da ilustratzaileakin jartzen dena harremanetan. Izan daiteke formula bat, nik inoiz ez dut egin, etorri izan zait burura egitea beste era batera ere bai, baina arte ez dut egin. Eta izan duzu bat ematola oso erronka handia izan dena edo, esan ez dakit nondik jo edo...
Hasieran pasa ditzaiten oso insegura nengoela, estiloa ez neukan oso garbi, eta ez daki, liburu batean egoteak ere sortzen zidan olako presio bat eta demostratu behar bat, eta hori etortzen zitzaidan askotan kontra, iruditzen zitzaidan liburu bat gauza serio bat zala eta ondoin behar zala, eta orduan presio guzti hori nire buruai jartzen nion, eta hasierako lanak batzutan kriston aldapagorak ite zitzaizkidan. Lehenengo album ilustratua netzako gogorra izan zen, Jolanda Ritakin da gogoan esaten niola askotan joa. Eta askatu iten nintzen, baina neoni. Ez testua zalea zalako edo, baina gorra ite zitzaidan plazan nire burua jartze, hoi. Zer nolabait ere ez dut nire gorputza jartzen, baina nire lana jartzen dut, eta adibidez asko miresten dut gorputza plazan jartzen duten disiplinak edo izan musika, antzerkia, bertsolariak, ikuste ditut hor, eta esaten, ama, nik ez zingo nuke hoiin hor, hainbeste jenden aurrian, Gero bertsolari batek baina esan zian, baina horrek etxutia emateu esan zian, eta izangoa, baina nik ez zingo nuke. Hori galdetu behar nizuen, adibidez, entzulearekiko edo irakurlearekiko feedback edo harremana desberdina izan daiteke, ez? Musikan zuk zuzenean kontzertu bat ematen duzunean ikusleak edo entzuleak hortxe dituzu. Zuk, zure irakurleak edo marrazkiak ikuste dituztenak ez dituzuak agian zuzenean, ez? Hori nola bizi duzue edo esperientzia hori? Eta adibidez zuk esan duzu, zu holtza batean, oso eroso agian ez. Oraingoz behintzat ez. Talde bat bazen nun, ez? Esan duzu, egia da. Baina, nik neukan talde bat, 23 urtekin edo, gizajo terminala deitzen zen, ondaingo gaztetxean ensaiatzea genuen eta eman genitun 4 kontzertu. Eta 4 horietan nola sentitu zinen? 4 horietan, nerviosa, baina nahiko ondo, baina bertsioak egiten genitun, eta nire bajoa zen pum, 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 pum. Osea, nahi dut esan, biatz bakarrakin jotzen nun, eta zan oso, esaten nun Ramonesen bersio asko zidan, eta Ramonesek hola jotze zuten, orduan guk ere hola egiten badegu, pues ya está, no? Osea, do it yourself. Eta gero beste geldoko taldea, eta hor ja hobeto neraman. Eta hor Zubieta Naparroraino iritsi ginen, tur, Naparroko herri txiki bat. Baina, eta bete genuen, eta pixkat hartu nian egia esan, ez denatokiari. Zu nola bizi duzu? Ni beti pentsatu izan dut, goratzen dut, lotxatia naiz, jendearen aurrean jartzi horrek, betianik paniko eman izan dit. Ni goratzen dut txikitan, bai ikastolan arbelera ateratzeko edo, baita hitz egiteko ere, haien 6-7 pertsonako talde batean, zerbait esan behar nuen, eta horregoten nintzen, ostras, botako dut, ez dut botako, eta gaizki pasatzen nuen, eta beti pentsatu izan dut, ezingo nukela horako zerbait egin, azkenean egin nuen arte, goratzen dut, nera hasierak trekitak taldean izan ziren, igeldokoa. Bai. Eta goratzen dut... Hernani, Geldo... Goratzen dut gitarra jotzen hasi, eta nire atzekaldean egoten nintzela, eta Ikerrek esatzen, Iker, pixka aurrera jarri, mugitu pixka dantza egin, eta nire atzean jartzen nintzen, izkutuan, eta... Gero, oraindik ere urduri jartzen naiz, azkenean batzuetan ez, gertatzen da. Justo atera aurreko momentu hortan, pentsatzen dut nork esango zian niri, hain guztera hongo nintzen etxean pelikula bat ikusten, eta nork esango zian hemen egoteko ezak zer, baina gero egia ere amaitzen dezula, eta da, merezi izan du, ez? Eta, gero za hobeto eramaten dut, adibidez, nire abestiekin, da igual seguruen sentitzen naizen momentutan, eta hor, ez nahi zen urturi jartzen, ez dakiz zergatik. Igual alderantzizko izan barko luke, logikaz ez? Nire kasuan hola izango litzake, baina... Baina igual nire taldearekin jotzen dudanean, ez nahi zen urturi jartzen, eta gero beste gauzak egite duanen urturi gago jartzen. Ez dakiz zergatik. Ez dakit azalpena ez dakiz den. Baina lotxaren kontu hori bada artista asko esaten dutena, ez? Oso lotxatia izan, eta gero batean aldaketa hori ematen duzu, holtzan edo telebistan edo dena delakoan, ez? Eta adrenalinaren kontua. Pentsatzen nahi nintzen igual justo niri ere pasa izan zaitelako, eta igual izan daitekela ez dakit, baina gordetzen dezu, igual gauza batzutarako lotxatia zea, baina gero nola baitea, atea biharra ere badakazu, eta orduan bilatzezu tresna bat zuretzako erresa dana, eta igual izan musika azkenean atera bihar hori hortitan itezu. Eta gero lehenoko galderakin nik feedbacka hori da asko faltan sumatzen gauza bat ez daukat. Ez bada Instagramen eta ez zaizkit sareak bereziki gustatzen. Laikekin, ez dakit, hori ere ez da oso... Ez dezu ikusten personaren
Bai, erreakzioa edo askotan umeena edo ez dakit. Lenguan hilo hasi izan rezitatzen, gaindikan ez dakit irakurtzen eta rezitatzen indeten liburu baten poemak buruz eta ni, bueno, eske ia negarrez, osea... Zederra hori. Bai, oso polita da, ikustea, bueno, eta ez zian marrazkiak eta poemak Juan Cruzen erabiltzen zidan, baina hala ere, kriston emozioa da zure liburuarekin norbait, eta askotan pena hori badaukat bai. Nireak dauka dena da indiferido, ez ez ikusten inoiz. Iker, ez dakit kontuatu zean, baina amaitzen ari gea, eta orain dizure txisterik ez tegu entzun, Egia. Eta hor humorearen kontu hori zeo ze esan behar dezu. Gozan, a ber, txisteak nik ezakizkit. Edo itzokuak, edo zerbait. Bai, baina... Orain lotxati jarriko gea. Bai, goza, lehen ere arrain memoria dela eta askotan esaten diatenean bota bat, zer bururatu. Jartzen gea. Ingo izkizuetola galdera motxak, bakoitzari galdera bera, antzekua, bai? Amets bat, Ainara. Amets bat? Familia eder bat osatzean ikusten. Zure ere galdera bera, amets bat, Iker? Nire taldearekin hilabetero kontzertu bat eman alizatea. Oso ametsa hundia, hone. Bueno, bakoitzaren ametsak ez da, ederra dira gainera. Eta betetzen badia are gehiago. Zuk emandako kontzertu aztezin bat. Esango nuke Mexikon jotakoa izarorekin. Hiru aldiz ja bertara joan garela jotzera eta bai, ezken urtean bat egin genuen bertan kolaborazio batzuekin eta oso polita izan zen. Zure oroitzapenean betiko gelditu den kuadro edo marrazkiren bat? Justo ama gaixo zegola iten nahi nintzen liburu bat eta bera hartu nun inspirazio bezala eta etzun liburua eskutan ikusi zuen PDF-a baino etzan iritsi eta beragan inspiratu nintzen personaje egiteko nire amama ume bada ni bezala libururako eta kutxuna dez, hori dela da. Polita. Zure mural bat egin nahiko zenukeen leku bat? Batik nun Hernaniko Tilosetan frontoiatzean eta oso pozino horrekin, ez dakit frontoiak asko gustatzen dizki, baina hori netzako da Hernani eta frontoia eta berriz horrez detingo, baina bestela frontoien bat edo oain koronavirusakin atzea botazan proiektu bat ere bazegon altzan mural handi bat egiteko eta holakon bat, etxe bateko fatxadaren bat edo ingo nuke guztua. Eta zer ingo zenuke, badukazu? Segun etxia, segun tokila, netzako muralak badia ez da bakarrik nik pentsatzen detena hor botatzea, baizik eta testu inguru batean dago, gaia ere horrekin lotuta bilatzean netzako importantia da, koloriak ere espazioan dauden inguruan dauzkan koloreekin ere pixka bat kombinatzea. Uzten diot askotan momentuari pixka bat. Iker, gustora non emango zenuke kontzertu bat? Agian, Vitorio Eugenian esango nuke. Madaleku bat da, Donostiarra izan da, kontzertu asko ikusi dut bertan. Eta oso dotoria da, eta gainera, ni jotakoa naiz leku denetarik ez, bai, areto bereziki prestatutakoa, baina askotan tabernetan eta leku garai batean olatu talka egiten za eta optika batean izan genuen. Bai, kontzertu xelebre asko eman izan ditut ez, baina beti amestu izan dut bertara joan izan ezenean kontzertu bat ikustera, beti ez pentsatu izan du Gainera, hori, ez ederra litzateke, hau betetzea jendez, etorriena zure kontzertu bat ikustera, ez? Niretzako hori izango zen ametsu bat. Artistaren batekin lan egin beharko bazenu, zein aukeratuko zenuke? Asko guste ditzaidan, bete dut amets bat, zalako Juan Cruz Higuera Bider nola idazten duen izugarri gustatzen zait. Eta justo indeten azken liburua beria da. Eta gero beste amets bat izan daiteke testu bat idatzi eta nik erabakitzea ze ilustratzaileekin zenola asko ezautzen ditudan. Eta batzukin harreman personala deten, badaude batzuk pentsatzen da, igual egunen batean beste aldian jarri nahiko nuke beste norbaitek ilustratzen. Bat egin nun Paula Estebezekin, eta asko gustatzen zai berela. Gaina sari bat irabazi zen. Bai, arraroa deitzen da, eta ez dakit beste norbait, igual. Eta zu buruan baduzu norbait, berarekin abesteko edo berarekin jotzeko? Asko, baina agian Silvia Pérez Cruz, esango nuke. Bai, iruditzen zait,
extraterrestre bat da. Osea, hotxarekin egiteituen gauzak eta daukan sentimentua besterak orduan, gertatu izan zait bere kontzertu bat ikustera joan eta abestiak bukatu negarrez, horrengo hasi negarrez. Daka, doai bat ezakiz zer ikutzeko nire garunean, nire sentimenduetan, izugarri iruditzen daitela nola abesten duen. Victoria Eugenian ikusi duzu? Ez, non ikusi kontzertu bat genuelako egun horretan. Egun horretan. Bai. Azken bi galderak, zuen akats bat. Nire akats bat... Perfektua gara. Ez. Nik esango nuke, hori, exigente gila oten naizen ere buruakin askotan, eta gauza txarrak ikusti ote dituten onak baino gehiago, eta trabak nire buruai nahi baino gehiago jartzi zikatela. Pazientzia falta batzuetan, azkarra hitz egiten dut. Baditut batzuk. Eta bertute bat? Askotan gehiago kostatzen zaigu agian, Bai, beste akatsa ikusikoa, ez da izela gai izan. Ez dakit uste nahiko umore honekoa naizela. Hortan ados gabe. Bai. Eskerrik asko, eta hizkuntza? Hizkuntza bat esan marko banizue? Aukeratzeko bat, bagera hemen egonda, Vale. Eskerrik asko, bikote, mila esker. Zuen bizitza pixka bat, erakusteagatik, kontatzeagatik, solasaldia txeina gukitzagatik, eta espero dugu zuek ere gustora egon izana. Oso gustora. Bai.